duela hilabete, 3-4 hilabete jaso genituen herritarren ekarpenekin, osatu dugun eskualde osorako, kasu hontan Tolosaldea eta Buruntzaldea biltze dituen emakida, bi eskualdea biltze dituen emakidaren inguruko aurre proiektua aurkeztu, eta herritarrekin kontraste lan bat egin, aurkezpen hori egin, eta beraiekin kontrastatu ea zen neurritan bete diren egindako ekarpena, proposamenak eta eskaerak, eta oraindik proposamen berriak egiteko aukera dago. Egia esan da, perfila orokorrean, generoari dagokionean, emakumeek hartze dutela parte gehien, eta hori da ezaugarri nagusiena. Adinaldetik izango nuke 40-50 urtetik gorako perfilaren nagusitzen dela. Eta orokorrean eguneroko erabiltzaile, autobus zerbitzuaren erabiltzaile direnak. Egia esan da gehien bat ordutegiak koordinatzerako proposamena direla, koordinatzeari begirako proposamenak, eta horiek aintzat hartzea izan da helburu nagusiena. Bestela egiturazko aldaketa gehiegirik ez da planteatzen, ulertzelako egungo zerbitzua bermatzen dituela lotura minimoak herrien artean eta Tolosa eta Donostiko lotura bat. Egia da, kopurutan apurtxoa jaisten ari dela parte hartzea, hau da buelta hontan egiten dugun 5. saioa, eta jaitsiera apurtxo bat egia da eman dela. Baina, oraindik interesa badago ea zen neurritan bete den ez den bete jendeak egindako ekarpenak. Orduan, nik uste motivazioa erronda hontan hori ari dela izaten.